Herritarrek eskatutako txanda zabalduko dugu. Eta guk daukagun ordenean lehen herritarra hitza emango dioguna da Joseba jauna. Joseba, arratsalde on, zurea da hitza. Eskerrik asko, Gabon. Bale, entzuten da. Eskerrik asko. Aurrenengo gauza, zorionak, enteratu naizelako, Euskadi guztian, irekita dagoen merkatu bakarra Zarauzkoa dala. Orduan, poza eman dit hori enteratziak eta zorionak. Eta bigarrena, nere esperientzi bat nahi nuke hemen agertu. Nik kiroldegira joan nintzen, kirola egitea, eta nago txertatuta eta ez daukat pasaporte covida. Erabakia hartu dut, nik nere laguna badazkat zientifikoak, medikuak, eta urte askotatikan, orduan beraiek lehenotik emandako eritzitikan, eta informazioakin, eta ez da burua uste bat. Orduan, ez zidaten utzi kiroldegian, eta kiroldegia Zarauzko udalen zean dago, ez? Orduan, hor hasi nintzen papereuak eta ez dakit zer betetzen, jakiteko zergatikan. Ze legea pixkat, irakurrita ikustet, pasaporte hau ilegala dala. Badakigu, baino, zuek sistema barruan zaudete eta emateu, ez dakit, legea izan edo bete edo ez bete berdin diola. Orduan, paperakin pixkat hasi nintzen, eta lortu nun Leirekin hitz egitea. Eta Leirekin hitz egin nun, eta nahi nun paper bat, egitan gertatu zana idatziz plasmatzezuna. Aurrengoan enun jaso, oso suabia zan eta ez zuen adierazten gertatu zana. Eta azkenian zeo zer gehiago lortu dut. Eta hori lortu baino lehenuo, ja hilabete ni joan hori lortu nahian, eta nik erabaki nun, nere askatasuna ezin zala urratu, eta gutxio legeak, arrazoia ematen zinean. Orduan kiroldegira joan nintzen, egun hortan etorri nintzen udaletxea, municipalena eta ertzaineta. Hartu nun legean orria, hemen dakat, eta esplikazioak eskatzea, argumentuakin esate zitzaiten zerbait, edo ez. Eta lortu nun bakarra izan zan danen erantzun berdina. Goiko ordenak betetzen ari naiz. Obedezitzen ari naiz. Eta nahi naski, ez dakit, esatea, geala historiako generazio preparatuena eta, ez nau betetzen. Ez zait argumentu bat iruditzen. Eta, erabaki nun, ez nula onartuko inorrek nere askatasuna kentzea, ze ni biluzik jaio nintzen eta askatasuna ez zin inorrek eman. Aske jaio nintzen. Así que joan nintzen kirolegira, hango mostradorekoekin hitz egin nun, eta sartu nintzen, bazkide naizelako. Etorri zitzaiten kiroldegiko arduradunak eta esan ziten, ez banintzen juten, municipalei deituko zietela eta bar. Municipalak etorri zian, egon ginean, ordu bete lehenago egon nintzen behaiekin hitz egiten. Bat behintzat berdina etorri zan, eta 20 minutu hitz egiten egon da gero, esan nien nien nitzala ateako nintzala ordu bete eta gero, kirola egin da gero. Ze pandemian gaude eta nere sistema immunia, indartu beharko dut, ez? Eta hor hasi zian indarra erabiltzen. Lurrea bota, esposatu eta atera. Aurrengo gauza esan behar dut, mina intziela, eta esan nuela. Atera ertzainak itxoiten eginan bitartian, esan nien aizu, mina daukat eta bakizu zurekin hitz egiten naiz, ez naiz delinkuente bat, ez nago lapurtzen, ez dut inor jo, historiala garbila daukat, eta faborez ondo jarri, ze ni hemen ez naiz ihesiko, ez ezer. Jarri zien eta berriro minakin. Ertzainak iritsi zian, eta kotxea sartu zidaten, kotxe txiki txiki batian. Ehun eta hogeita bost kilo pisatzen ditut. Kotxean sartu nintzen eta zuzen ezin nintzen sartu. Orduan perfilez sartu nintzen. Perfilez sartu nintzen eta zinturoia jarri zidaten, eta zinturoia ez da kotxekoa zela moitzeala, hau da, estirauta, estirauta. Zinturoia lepoan geratu zitzaiten, eta hor arazoak eukin nituen, eta bi aldiz, pixka bat ansiedadeko atakiakin. Porque arnasak hartzeko arazoak nezkan. Ezin nun moitu eta moitzean ekan bakarra zen burua Nere aurrian zeuden ertzainak eta municipalak korrillo batian, eta buruakin ni sokorro, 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 arnasa ezin dut hartu. Bueno, ba, bi aldiz ertzain bat sartu zen kotxea, ertzain gazte bat, eta sokorro, sokorro esaten nion. Eta hori dan esaten nion, irratiz, esaten ari zianean, no tiene historial limpio, no tiene nada, alguna identificación, ba hori, ba, kotxean geatzen zaitu nian, eta ya está. Tiene historial limpio. Eta ni sokorro, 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 arnasa ezin dut hartu esaten, eta berez, ai zeate defenditzen, ba, osasunagatik, baino, bueno, ez zin kaso putikin, eta 20 minutu honitzan horrelaxe. Nahiko zaila. Eta bi momentutan, paniko atake hartuta, estututa, porque ikusten nun ezin nula egin, eta zinturoia hemen nekala. Eta ni moitu ezin. Hortik aurrea, ondo, esan nahi dut, 20 minutu honitzan, nei 20 minutuak in zitzaizkiten, 20 ordu bezala. Hortik aurrea beste ertzain neska bat etorri zan ja jutekuan, eta arek segituan soluzionatu zuen. Esan nion, sokorro, sokorro, arnaz ezin dut hartu, eta hor lasaiago neon ja. Hor ja lasaiago neon. Eta arek zinturoia kendu zin, eta airea jarri zin. Da esan nun, ostra, beitu zer erresa. Hortik aurrea ertzaina tratua, oso ona. Oso ona. Mutil gaztearek kasoik ez zin egin bestik ez. Hortikan, komisaldegira, ez dakit ze, no sé qué. Nere galdera da, eta, ba, ez dakit, nik, zuek, bueno, nik partiduak eta hori berdin zait, esan nahi dut, zuek ikuste zaituztet, 34.000 zarauztarren representante bezala, orduan ez dakit nork erantzuteun, alkatia bakarrikan, baina nik gustatuko litzaidake zarauztar bezala, udaletxeko zarauztar bezala, denon iritzia. Legez ezin da diskriminatu eta zergatikan udalak diskriminatze gaitu kiroldegira, liburutegira, zinemara ez sartzeko, legeak esateunean, lege bat gainera irakurriko izuet, Kodigo Zibilekua, eta dana irakurtzen nion, Kodigo Zibileko, capítulo 1, artículo 1,5, carecerán de validez las disposiciones que contradigan otra de rango superior. Legeak dazkate garantia batzuk, ba, ez dakit, faxista batzuko iritsi eta hemen bi egunetan, urtetan lortutako eskubideak eskaintzeko. Orduan, legez ezin da ez eskatu pasaportea, ez nere osasun bizitza, ez ezer. Orduan, oso ondo dago boletinean bi esaldi jarri eta kitxo, baino konstituzioa es más potente y cuando contradicen, el de rango superior prevalece. Zergatikan eta zein da erantzule nere askatasuna kentzekua. Esan nahi, ez dakit, ikustet eta debateik ez dago, obedezitzen ari gea, baino nei askatasuna kentzen ari zait eta nei bezala beste askoi. Eta gehien arduratzen dauena da gure gazte eta umiak. Esan nahi, Euskadi Irratiako kazetariak ikuste ditut Zarautzen korrillo batean maskarillaik gabe, eta behaien onduan 5 urteko umiak maskarillakin futbolea jolasten. Ez da posible. Eta medikuak eta irakasleak esaten ari dira. Gaur egun umeak, osasun mentalakin argi, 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 gu zeiten egean umei, eta umeek virus honekin ez dakainean ez ikusik, ez dia hiltzen. Nahiko nuke bakoitzan hor etxean zaudeten artean eta hemen zaudeten artean zuen iritzi bat. Porque legia ez zeate ari betetzen. Eta gero ni intsumisoa izan nintzen orain dela 20 urte. Eta esan nion Leireri, ez dit balio Eusko Jaurlaritzak esan du, porque Imanol Muruai esan zieten baita ere zarauztarren datuak emateko soldaduzkarako, eta Imanol Muruak ez zuen eman, esan zuen, bi aukera dazkat, Espainiako gobernua obedezitzet, edo zarauztarren alde lan egitet. Eta berak kausua injustua ikustezun, eta zarauztarrak defenditu gintuen. Horregatik esan nahi dut, bakoitzak bere ardura hartu behar duela, eta guk segunduro, segunduro erabakiak hartzen egia. Bakazgu automatikoan jutia eta ya está. Baina segunduro, segunduro erabakiak hartzen egia, eta ez du balio goitik esan diate. Obedezitzen baduzu, azkenian zu zea arduraduna. Orduan, nahiko nuke zuen erabakia, porque adibidez, Azpeitiko kiroldegian sartzen uztea. Datuek esate dute, pasaportea eskatzean komunidadetan positibo gehiago daude, ez da osasun asuntoa. Frantziako presidentiak, Silvestre Espainiako ministroa izan zanak, esaten ei dia, hau bengantza da. Da, ez bakunatuak bakunatzeko. Baina nere iritzia informatutakoa da. Ez da, nik txertatuko asko ikuste ditut informatu gabe ari diala eta taberneta sartzeko edo bidaiatzeko. Eta gero, hau udaletxeekin ez dakaz ikusik, bueno, sistema barruan zaudete, baino harrituta nago ez dagoela debateik. Hemen biologo eta virologoak eta ari dia, iritzi desberdinak ematen, eta telebistan danak iritzi berdinekoa dira egunkarietan berdina. Eta ez dago debate bat eske demokraziako basia da askatasuna eta gero informazioa. Hemen baldin badaude biologo batzuk gauz bat esaten, eta adibidez Zarauzko UCIko zuzendaria Felix Zubiak beste gauz bat esaten, nik debate bat nahi dut. Debate bat nahi dut, ondo entzun, eta gero jendiak informazio horrekin erabaki bat hartzia. Eske, ez dakit, nik uste dut hemendik 3-4 urte atzea begiratuko deu, eta kristona izangoa hemen iten nahi diana. Perspektiba horrekin kristona izangoa iten nahi geana. Orduan, nik ez dut nahi udaletxe bat non, obedezitze dugu eta jazta, ez. Ni nahi dut zarauztarrak defenditzia eta ezin ditugu umiak, kirola egin gabe utzi, edo umiak, maskarillakin eta telebista aurkezleak maskarillai gabe. Ni nahiko nuke bakoitzan eritzia eta ya está, porque erabiltzen nahi geana da legea, porque hau dana, orain ba kasuenei espetxera bialtzia, epaiketa jarri ez dakit zer, baino hau dana bakigu ilegala dala. Dana kenduko zait. Hori bai, arriskatzeatikan bidian eukituten trauma horiek ni geatzen naiz. Eta multa jartzen badet, ni galduko dut. Zuek nola sisteman barruan zaudeten Zarauzko udalak multa bat jarrizko hemendik 4 urtea edo 2 urtea, ez duzue zuek ordainduko zuen boltsillotik. Zarauzko udalak ordainduko du. Ardura nahi dut. Ardura, zuen ardura eta pixkat busti zaitezten tema honekin. Porque insumisioen asuntuan Euskal Herrian bazeuden udaletxe batzuk, desobedezitu zuenak, baina eske gaur egun ez dago udaletxe bat, ez da bat, ez duela ezer desobeditu. Udaletxeen bat esateuna, bueno, ba, kiroldegian sartu ez eskatu, ez dakit zer, baino ez da bat, ez dago debateik, ez dago kiroldegiko langileen artean, ez, bueno, bakit badaola langileen artean, nei iritsi zait. Jendia jakitean ni izan naizela atxilotua, ez dakit zer, mezu pila bat iritsi zaizkit, apoiatzen. Eta badakit polizia batzuk ere apoiatzen nahi diala, esan nahi dut, baino kalean debatia baldin badago, hemen ere debate bat nahi dut. Eta nahi dut Zarauzko udalak baita ere, ematia esparru bat, debatia egoteko, porque asunto hau oso grabia da. Nik ez diot nahi gaurko ume batei utzi, pasaporte bat, nun gobernu batek nahi duna ez bazula egiten, gero ezin dezu lan bat eduki edo ez, edo ezin zea leku batian sartu edo ez. Baina zer da hori? Eta gobernu batian noizbait, ez dakit, eron bat sartzen bada, ez dakit ze eskatzeuna, ezin dugu permitu gure askatasuna gobernu batek erabakitzia eta pasaporteakin gertatzeana, erabakitzia zu bai, zu sartuko zea, zu ez, zu bai, zu ez. Oso grabia da. Oso asunto importantia da. Eta, bueno, hori nahi nun pixkat esplikatu, eta, bueno, ez dakit aber ze esatea zuen. Zuk aipatutako eta zuri gertatutako gertaera honen inguruan espediente administratibo bat zabalik dago Zarauzko udalean eta modu ofizialean idatziz erantzungo zaizu. Hurrengo herritarra hitza eskatu duena, ez, ez dugu erantzungo. Modu ofizialean Zarauzko udalak erantzungo dizulako idatziz. Ez, erantzun dizut. Modu ofizialean Zarauzko udalak erantzungo dizu espediente administratibo honen inguruan. Ez. Hurrengo herritarra txanda eskatu duena, Oihana. Oihana, zurea da hitza. Bueno, arratsalde on. A ber, Josebak oso ondo adierazi du dana. Nik esan behar nitun danak aipatu ditut, eta ez dakat ez asko gehitzeko. Baina, bueno, nik ere nahi nun, zuen arreta pixka jaso, badirudilako bizi zatela burbuila batian, danak ildo berdinetik, danak pentsamentu bakarrakin eta pozik dana elkar elikatuz, eta hori ezin leike izan. Nik ere ezin dut sartu nere umiekin piszinara, 5 eta 7 urteko umiekin, ezin dut jun liburu bat hartzea, ezin naiz jun umien pelikula bat ikustea, bueno, ez da antzerki bat ere helduentzako. Eta hori lotsagarria da. Ez dago gainea inungo gertakizun medikorik hori justifikatzeko. Pasaporte hau jarri zanetikan, ez dia inondikan ere datuak ez ingresokoak eta ez bestelakoak hobetu. Quintana osasuneko sailburu ordiak bere garaian Radio Euskadin egindako elkarrizketa famosu hortan, oso argi adierazi zuen que esto no tiene que ver con ninguna medida de salud. Es una medida absolutamente o únicamente cívica. Oso argi lagazun. Hau da, zigortzeko. Bestelako pentsakera bat dakaunak zigortzeko. Eta zorionez oraingoz, legeak ez gaitu behartzen, nahi ez deun ezer sartzea gure gorputzian. Alegia, legia gure alde dakau erabakitzeko zein eta ze ezin gure gorputzakin. Baina nun bat batzuei ez zaizue gustatzen guk ze erabaki hartu deun, eta orduan nahi gaituzue zigortu. Zigor horren bitartez, ez dakit jendia pentsatzen dut bultzatzeko zuen pentsakizunera edo gutxienez txertatzera. Zertako? Eta tabernara juteko, viajea juteko edo umiekin polideportiboa juteko. Lotsagarria da. Gailentzen nahi dira irizpide ludikoak irizpide medikuen gainetikan. Eta gero, ni neu ere nao txertatuta. Nik ez dakit hauek zer dauden eta ez zait inporta. Ta zuei ere ez litzaizue inporta beharko. Hortan alde dakau gainea, datu pertsonalen legea. Hori badakizue. Eta ez daka inork urratzeik. Ez da polideportibokoak, ez da zine modelekoak, ez inork. Ezin dit inork exijitu ezer erakusteik nere osasunei buruz. Zuek ere badakizue. Eta hala ere jartze gaituzue egoera erabat baztertzaile hontan. Bigarren mailako herritarrak sortzen ari zeazte. Gero badakazue udaletxean berdintasun saila, ta hau da, ta bestia, aizue, jaun andreok, berdintasuna ez da emakume eta gizonen artekoa bakarrikan. Arrakala sortzen ari zazte izugarria jendean artean. Iritzi medikuak edo bestelakoak diala eta. Gero hori ahoa betetze zaizue eta bai danaren alde eta herritarrak eta berdintasuna. Hau, arazo hau zuek sortzen ari zehazte. Aurrenengo mailako eta bigarrengo mailako. Lotsagarria da. Eta zuek zehazte erabat erantzule. Josebak esan duen bezala bere garaian, bere onak eta txarrak eduki zituen, baina Imanol Muruak behintzat, eduki zuen, adoria herritarren alde egiteko. Zuen kasuan, eta danok sartze zaituztet, batzuk egiteagatikan da bestiak ez egiteagatikan, danak zaudete saku berdinean. Herritarran alde batez. Esan dizuet, zuek hartutako neurriak benetan eraginik balute osasunian, hainbestian, baina erakutsita dago, garbi asko ez dakaela pase COVID honek inungo eragin onik behintzat jendearen osasunean. Eta hala ere tematuta zaudete danok horretan. Lotsagarria da. Ari zazte, bigarren mailako jendia sortzen. Hori argi eta garbi dago. Gaina, aukeratzia dakazue, legia betetzia. Eta hala imertzinueke, noski baietz. Legia betetzia da, batez ere, rango de ley errespetatuta. Aurrenengoa konstituzioa. Eta 9.1 artikuluak behartze zaituzte danok, eta gu ere bai, konstituzioa betetzea. Gustatu edo ez gustatu, gaur egun hori dakau. Eta 9.2 artikuluak hain zuzen botere publikoak behartze zaituzte, guri, herritar xumeoi, 14. artikuluak xedatuta dakana jasotzera. Ziurtatu behar diguzue, ez geala inondikan ere diskriminatuak izango. Inongo arrazoi dala medio. Eta hori dena izan aste horrekin nahi dezuena. Alegia, legia bete bai, noski. Horregatikan, in beharko zinuke planto dekretu lotsagarri honei. Zu gaina, Xabier, ez da pertsonalki zuri eraso egiteagatikan, baina erabaki duzu, hau, nik damakiten maskara hau, ez dala onargarria adibidez polideportiboa juteko. Ba, bueno, hori badao, orden ministerial 115/2021, kasualidadez nik itzuli nun, eta badakit zertaz ari naizen, eta han argi eta garbi dago hau ontzat emanda daola. Europar Batasuneko froga hauek dazkalako. Baina zuk erabaki zinun ezetz. Hor legia nahi dezuna betetzen duzu. Hau bai, hau ez, ez, ze komeni zaigun, horren arabera. Eta hor erabaki duzu ezetz, eta jendia dakazu kirola egiten, FFP-ekin edo kirurgikoekin ito beharrian. Gora kirola eta gora osasuna. Esan nahi dut, aukeratzeko gaitasuna baldin badakazue, legiak batzuk bai, bestiak ez, eta hau bai, baino guain bai eta geoxio ez, ba nik, galde erreguen txanda hontan mesedez, erregutiko izuet, babesteko herritarrok, baina baita gu ere, beste hautu bat indeunok ere, mesedez errespetatu. Eta gure askatasunak, eta gure zergakin ordaintzen ditugun zerbitzu publikoak, eman guri ere. Ez gea beste inor baino gutxio. Legia alde dakau gainea. eta ez dakizuek bildurrak eraman da o zergatik nahi izaten nola jokatzen, ezin dut ulertu. Ezin dut ulertu. Izan laike, ez nuke nahi pentsatu, baina adibidez, leheno aipatu da, fondos extraordinarios COVID, hori ote da? Interesatzen zaizue hori? O nola leike? Zeinek nahi du hemendikan zoze atea? Ezin dut ulertu. Ezin dut ulertu ez da ere, batzuek planteatzea ze klasetako herria nahi deu. Eta aipatu dituzue kontu ekonomikoak. Nun dia bestelako kontuak? Ze herri nahi deu? Benetan, ze herri nahi deu? Udaltzainak nahi ditugu holakoak? Mutila, bere eskubideangatikan borrokan in eta atxilotuko duenak? Holako udaltzaina nahi ditugu? Holako herria, batzuk bai, bestiak ez, zu honea metituta, zu ez, nere umia 14 urtekoa eskubaloian baita zuria ez, ez al zaizue benetan lotsagarria iruditzen zeiten ari zazten? Nei behintzat bai. Eta orduan esan dizuet, hainbesteko lege bete beharra baldin badakazue, bete ezazue ba. Artículo 14 de la Constitución, favorez eta babestu gu ere, ez batzuk bakarrik. Jasoa geratzen da zuk esandakoa, Oihana. Ondoren, Eneko jaunari emango diogu hitza. Eneko, nahi duzunean. Kaixo, gabon danai. Bueno, nik ez dakat asko gehitzeko, zera, prestatuta nekana Josebak azaldu du eta Oihanak bai, nahiko ondo azaldu du eta pixkat nere ildoa ere hortik dijoa. Baina, bueno, hasi naiz, hasi naiz eta ber ze ateatzean. Orduan, nik ere nekan, ba, iruditzen zaitela zuek goiti datorren zerbait, ba, aurrera eramaten ari zeatela, eta Josebak esan duen bezala, aurreko bi alarmatan, bildur pila bat eon zan, ezin zan itxasuan bainatu, munizipalak ibiltze zian malekoian aurre atatzea, umiak sartze zian, munizipala datoz, hor ibiltze ginen danak hola, gero isun pila bat, edo ez dakit nola esate zan, baina ba, aukera izuna jartzekoa, eta gero esateue, bilak ilegala diala. Bi, alarma egoerak. Ni semiakin bainatzen egin nitzan, lehenengo eguna ateatzea genekala, eta galdetu nion, ze nahi dekin? Jute gea itsasoa, bainatzen ari gea, eta munizipalak etortzeia altabozakin hortik atea zaitezte, ezin duzu hor bainatu. Ta ni atea ginean, deitu nun udaltzaineta da, a ber, galdera bat, araua, nola da araua? Nik irakurri det eta ez du jartzen ezer. Itsasoan ezin dela bainatu. Ah, nik ez dut irakurri. Bai? Eta, ba, irakurri eta deituko zaitut. Deitu nion bueltan, eta eske jartzeu desplazatu egin behar dala. Eta gu itsasoan desplazatzen ari gea. Orduan ze, ezin da hondarretan zulo batin zentzugabetasuna bata bestian atzetikan. Eta zuek ere, seguru nao, bat bestian atzetik ikusi zuela. Diskurtsoak zulo pila bat dazka, erortzen ari da. Eta zenbat eskubidea idian urratzen, Oihanak aipatu du, umiak, kalian ez dao ez festeikan. Xabier, zu uste hortan oso festazalia zeala, oso folklorezalia, ez dao, ume bat bi urtekoak ez du ikusi kalian festa bat. Eta horrekin ze egiten, ze bizipoz dao, helduakin ze pasada, mila histori daude, eta hori elikatzen ari zeate neurri handi batean. Eta elikatzen ari zeate eta nik ez det nahi onartu zuen isiltasunakin. Josebak eskatu du iritzia. Xabier, ez dakit zenbateaino dakazun aukera bestian iritzia ere mozteko. Isiltasun horri gauza asko esate ditu. Eta nik eskatu nahi nizuena zan, nahi bazue begiak itxi 5 segundu, zuen barruakin konektatu, eta ze sentitze zuen, benetan iten ari zaten horrekin bat ite zuen edo ez. Eta zuen iritzia hemen zaudeten danana gusto entzungo nuke. Eta telematiko dauden danana. Zeba, ez iritziak ematian, ez dakigu zer daon horratzian, bai? Eta bihotzetik ari hitz egiten, ni behintzat hortan saiatzen naiz. Eta ni ez nao zuen aurka. Ni nahiko nuke gizadi bat danak bizitzan alde eta Zarautz hobe bat hobe baten alde, mundu hobe baten alde, eta hortikan goaz. Eta Josebak egin dun ekintza honekin askatasuna eta bizitzan aldeko apustu hori da. Eta hoxe, bukatzeko, baita ere aipatu nahi nun, Josebak aipatu du, udaltzainak eon zian 15-20 minutu Josebai negoziatzen, aber bere kabuz ateatze zan. Ja bazekaen kargo kontzientzi puntu bat, zera bestela jungo ja hartuko zuen da eraman ingo zuen. Zuen iritzia ere badakit udaltzainetan eon dala hausnarketa bat behaien artean. Zuek eukiko zue, edo ez, hori da galdera. Eta nahiko nuke benetan entzun zuen iritzi propioa. Propioa, pertsona bezala, igual zait partidu ideologia, bakoitzak beretikan hitz egin da. Eta eskatu nahi dizuetena da, bihotza pixkat ireki, zentzuz jokatzeko, zeba zentzugabetasun asko ari dira gertatzen, eta danak ikuste gea ur tanta bat bezala, iruditzen zait, edo proiektatze bea ur tanta bat bezala geala bakoitza beria, edo, eta dana gea itsasua. Eta ni itsasoan alde nao, bizitzan alde, eta gora bihotza, gora bizitza, eta Zarautz bizirik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eneko, jasoa geratzen da zuk esandakoa, eta lehen aipatu dudan bezala, esan behar dut, zabalik dagoela prozedura administratiboa, aipatutako gertaeren inguruan, eta horren inguruan ez dugula, aipamenik egingo. Ondoren, prozedura administratiboa ofiziala dela eta udalak bere, jarrera ofiziala azalduko duela gertaera horren inguruan, prozedura administratibo horren inguruan. Hurrengo txanda Juan Carlos jaunarentzat da. Xabier, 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 Oihane naiz, se me escucha? Xabier. Bai, Oihane. Bai, Oihane. Sí, ¿se me oye? ¿Me oyen todos? Bai, a mí me gustaría hablar, pero por cuestiones de procedimiento, si el alcalde no me da la palabra, no puedo hablar. Entonces, Xabier, ¿me das la palabra para poder contestarles? Bozeramale batzordean aipatu genuen zein izango zan prozedura pleno honetan, eta zehaztu genuen prozedura administratibo bat zabalik dagoela honen inguruan, eta bitartean udalak ez duela egingo, inongo deklarazio ofizialik. Nik esandakoa mantentzen dut, eta zuk adierazi nahi badiozu zerbait, pleno ondoren izan dadila, baina, esan nahi dut, txanda hau bukatu ondoren izan dadila era pertsonalean. Baina jarraituko dugu txandarekin eta hurrengo txanda Juan Carlos jaunarena da. Juan Carlos, nahi duzunean. Bale, mila esker hona etortzen uztagatik. Yo, esto es lo que han dicho ya, prácticamente han dicho todo lo que teníamos que decir. Creo que lo han expresado bastante bien. Y yo concretamente he venido aquí por mi hija. Al final es por el deporte. Mi hija está jugando en el Club Deportivo Zarautz y no les van a dejar jugar. Porque les van a pedir el pasaporte y no les van a dejar jugar en las instalaciones deportivas. Por ahora están haciendo la vista gorda en las de Zarautz, pero los partidos de fuera no van a ser convocados y no van a jugar. Bueno, eso implica que mi hija va a dejar el deporte. Bueno, va a poder entrenar, pero no va a poder jugar. Si alimentáis esto, el pasaporte, y se va a seguir implantando, porque parece que los visos son esos, y meter más cosas dentro del pasaporte COVID, estáis fomentando eso, estáis fomentando que los chavales no hagan deporte, no tengan cultura, no vayan al cine, y esos son derechos. Antes hablabais de una partida que era no sé qué, oinarrizkoa, y era una cuestión de limpieza. A ver si no va a ser más oinarrizkoa la salud, que hagan deporte, que hagan cultura, que hagan, no sé, actividades juntos. Y bueno, como han dicho ya todo lo que tenía que haber dicho yo también, he traído una lista de leyes, artículos penales que estáis incumpliendo, delitos que estáis cometiendo por seguir toda esta farsa. Solo os tengo que decir que la neurolingüística os está llevando a interpretar mal los decretos. El decreto del Lehendakari lo he leído antes de venir aquí, lo he leído hoy 3 o 4 veces. Lo leí en su día cuando salió. El decreto del Lehendakari, si lo leéis, no dice que no podamos entrar en los lugares públicos. No dice que haya que exigir que el responsable del local deba exigir el pasaporte. No dice eso, leedlo bien. Habla de control. No dice, no impone la obligatoriedad de que el responsable del local exija ese pasaporte y que no deje entrar al que no lo tenga. Lo digo esto porque el de arriba se está cubriendo las espaldas. Cuando caigan denuncias, que caerán, contra todos los responsables, contra todos los polideportivos, contra todos los que estáis incumpliendo esto, aquel se va a lavar las manos y dirá, y aquella, la Sagardui, que en el decreto y en la orden de sanidad no ponía eso, y los jueces lo saben. Nosotros nos vamos a defender como podamos. Soy de la opinión de Eneko, de que esto es mejor llevarlo pues como hay que llevarlo, civilizadamente, porque todos somos del mismo pueblo, vivimos, nos conocemos, tratamos a veces hasta familiarmente, pero la degradación de derechos que estáis cometiendo con vuestros actos merece una respuesta por parte del pueblo. Estamos hablando de gente que viene aquí a protestar pacíficamente, a deciros lo que sentimos desde el corazón, pero no vamos a parar. No vamos a parar y vamos a ir con la ley. Cuando todo esto caiga, que caerá el pasaporte, llegará constitucional dentro de 6, 8 meses, un año. Será ilegal. Pero algunos van a tener denuncias, denuncias penales, no solo civiles, sino penales. Y alguno caerá. No es una amenaza, es simplemente que estamos contra la espada y la pared. No podemos hacer nada más que protestar y defendernos como podemos, con las armas legales que conocemos. Simplemente eso. Besterik ez, eskerrik asko. Jasoa geratzen da zuk esandakoa, Juan Carlos. Hurrengo txanda Asier jaunak eskatu du. Asier. Asier, zurea da hitza. Bai, kaixo, arratsalde on. Ezer berririk ez daukat esateko, oso ondo hitz egin dutelako, nire kideak, baina oso labur esan da oso grabea iruditzen zait zuen isiltasuna, nahiz eta prozedurak jarraitu. Auzi oso grabea da konstituzioa ez betetzea, zerbaitegatik deitzen da Carta Magna, eta konstituzioa dago, Juan Carlosek oso ondo adierazi duen bezala, dekretuaren gainetik, eta hor agertzen diran legeak ez dira kasualitatezkoak, dira oinarrizko eskubideak, pertsonok dauzkagun eskubideak. Eta horiek urratzen ari zarete, eta jaurlaritza ari da urratu arazten tabernariei, polizia lanak egiten, eta abar, ez? Oso grabea da Gainera, ez daukalako inungo oinarri zientifikorik. QR paseagatik ez dago inungo hobekuntzarik osasunean, eta auzia beste bada, informatu zaitezte, hau goragotik dator, kontrol soziala da helburua, Txinako karnetaren kopia antzerako bat, eta gero ipuinarekin jarraituko dute, aztarna ekologikoarekin eta QR kode horretan gauza gehiago sartuko dizkigute, konfinamentua eta zerak ez dira kasualitatez izan. Ari dira gu manipulatzen eta gizabanako bezala gure askatasunan alde egin behar dugu, eta oraingoz behintzat konstituzioa, giza eskubide unibertsalak oraindik behintzat gure alde daude, eta gogor ekin behar diogu hori defendatzera. Eta oso garbia iruditzen zait ja bukatzeko, zuen isiltasun hau eta prozedura horri egotziz, ez? Nik uste dut, animatu egin beharko zinaketela, ausardia pixka bat eukitzen, eta udaletxe bezala, zuen subirautza, aurrera atara, eta Imanol Murua bere garaian egin zuen bezala, aintzat hartu giza eskubide horiek eta, legeak bestera batera behintzat udalerrian aplikatu, ez? Eta hori. Eskerrik asko, Asier, eta oker ez banago.